Kaixo, ariketa honetan proposatzen dena da paralelogramo bat marraztea eta bere azalera kalkulatzea. Beti bezala, ikuspegi grafikoa modu erosoan ipiniko dugu lan egiteko. Laukisarea aktibatuko dugu eta esan bezala horreneko gauza egin behar duena da paralelogramoa marraztu. Horretarako puntu bat paralelogramoaren lehenengo erpinean marraztuko dugu. Koordenatuak diogu, kasu honetan bi koordenatuak. Bi horizontalean, bi vertikalean, tortxe dugu. Hurrengo urratsa izango da paralelogramo marraztu, 7 zentimetrotakoa. Horretarako luzera finko duen zuzenki aukeratuko dugu. A erpinean klikatuko dugu, A puntuan, eta 7 zentimetroko luzera emango dugu. Hortxe dugu. Lehenengo aldea marta dago. Orain bigarrena marraztu behar dugu. Esan bezala 40 gradutako angelua behar du izan. Horretarako amplitudea jakinda aukeratuko dugu, A puntuan klikatu, eta esango diogu 40 graduko angelua marraztea erloju horratzen kontra. Klikatzen dugu A2. Ondoren A puntua eta B prima puntua lotuko ditugu. Ariketa honetan jakin badakigu paralelogramoaren aldea, bigarren alde honek 3 zentimetrotako luzera behar du zen. Horretarako lehen egin dugu bezala luzera aukeratuko dugu, A erpineko 3 zentimetro emango diogu. Ikusten duzutenez, A aldearen gainean marraztu du, eta egingo duguna izango da hautatu eta mugituko dugu lerroaren gainera. Hortxe. Behin hori egin ondoren, zuzena edo lerro hau ezkutatu dezakegu. Ezabatu ez, baizik eta ezkutatu. Eta B prima puntua ere berdinean egingo dugu. Momentu honetan ez dugu behar, beraz, ezkutatu egingo dugu. Behin hori egin da, gero, programaren bi aldeak ditugu. Hurrengo pausua izango dira beste bi aldeak marraztea. Horretarako, zuzen paralelo aukeratuko dugu, eta esango dugu egitea A aldearen zuzen paraleloa C puntutik pasatzen dena. Klikatzen dugu A aldearen gainean, eta esango dugu C puntutik pasatzea. Ondoren, luzera finko duen zuzenki aukeratuko dugu, eta hemen emango diguna izango da 7 zentimetrotako luzera. A aldea bezala. Lehen egin dugun bezala, zuzen hau, D zuzena, derizona, ezkutatuko dugu. Orain ez dugulako behar. Eta bakarrik gelditzen zaiguna, E puntuak elkartzea izango dela zuzenki baten bitartez. Hortxe. Orain frogatuko dugu, marraztu dugun paralelogramoa ondo dagoela eginda. Horretarako, bere alde guztiak neurtu egingo. Horretarako, distantzia edo luzera aukeratuko dugu, eta jongo gara neurtzen. A, B ko distantzia, 7 zentimetro, eta C, D berdina behar du izan. Zuzenez, 7 zentimetro. Momentuz, dena ondo dikoa. Hemen 3 zentimetro, behar du AC aldearen distantzia edo luzera 3 zentimetro, eta B eta D baita ere 3 zentimetro. Ikusten duzuenez, ondo eraikita dago paralelogramoa. Ezkutatu egingo ditugu testuak, soberan ditugulako, eta hurrengo urratsa izango da bere poligonoa sortzea. Konturatuko zinetenez, gu paralelogramoa naiz eta ikusi, GeoGebrak ulertzen du 4 zuzenki besterik ez ditugula, baina poligonoa ez du ikusten. Beraz, egingo dugu poligonoa eraiki. A puntuan, B puntuan, C puntuan eta A puntuan klikatuz. A puntuan, algebran, ezkerraldean,
poligono agertuko zaigu, hemen bertan. Izena baldin baduzue aldatzen diozue, eta deituko diogu paralelogramo. Ikusten duzutenez, paralelogramoa eraikitzeaz gainera, ematen digu zenbateko azalera daukan. 13,57 zentimetro karratu. Hurrengo urratsa izango da, gu euskuz frogatu behar dugu, 13,54 zentimetro karratutako azalera duela. Geratzen dugu, eta paralelogramoaren azaleraren formula idatziko dugu. Azalera berdin, oina, bider, altuera. Ikusten duzuenez, oina ezaguna dugu, 7, baina altuera oraindik ez. Altuera bilatu egin behar dugu, eta gero neurtu. Ados? Horretarako egingo duguna da, irukiarekin egin genuen bezala, zuzat perpendikular bat bota, C puntutik pasatzen dena, aldearekiko. Klikatzen dugu hemen, ondoren aldean, eta hortxe dugu zuzen perpendikularra. Ondoren egin behar duguna da, ebakidura puntu bat du, bi marra hauek, bi lerro hauek, bi zuzen hauek gurutzatzen diren puntu horretatxe. Eta hori izango da, C eta E arteko distantzia paralelogramo honen altuera. Behin hori jakin ondoren, kalkulatu dezakegu paralelogramo honen azalera. Beraz, guazen kalkulatzera bere altuera. Distantzia edo luzera, C puntutik E puntura doana. 1,82. Orduan, ja, altuera jakin da, biderketa hori egitea besterik ez zaigu geratzen. Bider 1,82. Kalkulagailu hartuko dugu, eta hori xebera egin dugu, biderketa hori. Bider 1,82. Ikusten duzuen moduan, azalera ematen digu 13,4. Eta horrela frogatuta gelditzen da, eskuz, algebrak automatikoki kalkulatu duen azalera. Eta hori besterik ez da. Ziur ondo egingo duzuetela. Animo!